Zuek bi euskal preso politikok izango zeate. Bi euskal preso politiko. Oain arte Huelbako espetxean egon zeate azken aldian eta Martutenera eraman zaituzte. Bidean zoaztela, ilusioz, gogoz, garai berriarekin lotutako pausoren bat ote den edo, Martuteneko espetxera iritsi eta ziegan espetxe zuzendaritzaren gutun bat aurkitu duzue. Edo damutzen zarete edo bueltan zoazte Huelbako espetxera. Ospelak zenbatu da eta zenbat negu, ez diogu guk egin inori erregu, bide koherente bat harturik ere du, distantzia luzeak ja guretzat zer du, beste helmuga baten miran bagaudegu, beste helmuga baten miran bagaudegu. Baina putrea beti izaten da putre, horrexegatik zeldan zai hiru apunte, nik zure hitzak aintzat hartu nahi nituzke, ta inork damutzerik ez dezala uste, preso pasa ondoren 25 urte, preso pasa ondoren 25 urte. Ta 26. badator gainera, aski zigor badena, nere arabera, gure ametsa hori da, joatea kalera, kalera Euskal Herri librego batera, igual urrundu ezkero urbilduko gera, igual urrundu ezkero urbilduko gera. Sarri urbiltzen da bat, urrundu orduko, mai gainean daukagun gutun hau lekuko, naiz eta horrek mindu sendita gertuko, nik ezin dut firmatu ala data punto, izan nintzena ez dut inoiz ukatuko, izan nintzena ez dut inoiz ukatuko. Gure ideiak beraz argitan abari, 25 urte latz joan dira nagi, oain ez gera jarriko txantaiari adi, itzuli behar bada joan gaitezen argi, ate bat zabaltzera irten bideari.
ate bat zabaltzera, irten bideari. Ala egingo dugu, ta behon deigula, olakorik ezin da, firmatu sekula, naizta dakiten zein den, gure min aula, seguru nago lortu, leikela formula, ta denborak arrazoi emango digula. Ta denborak arrazoi emango digula.